Digitalizazioak nik uste dut proiektuei arlo globaletara iristea erraztu diela sarbidea, baina konpetentzia oso handia da eta gero eta egonaldi programa gehiago daude. Finantzaketari dagokionez, finantzaketa ereduak asko aldatu dira eta aldatzen ari dira, eta batean badirudi egonaldi programak finantzaketa fase horretan sartu garela. Ez nago seguru hori helburua den edo ez, nire iritzi pertsonala daukat, baina azkenean aldaketa hauek edo aldaketa hauen erritmora egokitu behar izan dugu eta egokitzen ari gara, eta horregatik urtez urte hortan lantzen ari gara. Orain dela 2 urte adibidez sari berriak sartu genituen programan, Sideral saria nazioarteko banaketa laguntzeko edota Casa Guabi saria proiektuak garatzeko egonaldi programa Mexikon. Orain dela 2 urte ere Kabia ekimena sortu genuen Donostia zinemaldian zehar, eta ikusmira berriak programan parte hartzen duten zinemagileak Kabian parte hartzeko aukera dute. Ekimenaren helburua industriako eta munduko profesionalekin harreman zuzenean jartzea da, beraz, uste dugu datozen urteotan industria edo sektorearen beharretara egokitu beharko garela, eta aldegun moduan tresnak eta baliabideak eskaini etapa bakoitzarentzat, eta zehaztasun agian handiagoz lagundu proiektu bakoitza, eta aldegun neurrian ere ekosistema edo konprometituak izan ekosistema zinematografikoaren hazkuntzarekin.